Juan Martín Elespururen podcasta, Minpeko barik. Egunon, titulua Don Euskaraldia eta parkimetroko mezu anonimoa. Ze arraixo dan parkimetroko mezu anonimo hori, gero argitzuko jo nau. Txakina ze egunetan ikusten agon podcasta hau, baina hau grabatzen duten eguna maiatzaren 22 eguen adon. 4 egun falta ditun Euskaraldia amaitzeko. Hemen txapia. Ikuste jonat ikakoa dara binala, Nik uste jonat ez dutela kenduko beste jabete batian bentsat, naiz eta berez domekana amaitzen dan eguna. Honek Euskal Herrian euskara zen hasierara ekartzen jostan gogora. Akordatzea izela biltzen ginen Bergaran, 7-8 lagun, 1979 zenbat urte pasatu dian, 56 urte pasatu ditun, Euskal Herrian euskaraz Durangoko azokan, aurkeztu zonan, akordauko aiz, urte horretan, 1979, eta aurrez Euskal Herri mailako bilerak eta egin zitsunan da gero bebai, akordauko aizela Altsasun biltze ginean, batzutan, beste leku batzutan bebai, baina Altsasun eta gero bailarakoak Mondragoetarra Bergara etortzen zitsunan eta Bergaran biltzen ginuztanan, eta nik oso gogoan jaukanat zela logua edo ikurra zela sortu zen. Xabier Zubizarreta Txironek sortu jonan edo egin jonan. Akordatzen hon zela ekarri zitsuan zirriborro batzuk Bergarako bilera hartara eta esan ginoan, hauxe, eta oso logo politxea dela esango neuken eta erreza egiten, da edozinik itxeko modukoa, espiral hori, Euskal Herrian euskaraz ezertzen da bena. Nik uste jonate arrakasta gixeuk idabela logoak, isa taldiak edo erakundia paino. Eta, sortzaileen artean, jente desente jaonan, eta tartean Txillardegi etzunan gaur egun bezine famatua, gero izango zen bezine eta, baina basonan norbait, iparraldetik etorri berri, eta familia guztiakin, bere alaba Maili Albarez Bilizonan, eta haren orduko zenarra Antxon Erkizia, eta Naparrak, eta Giputxak, eta Bizkaitar batzuk, eta hola sortu zonan zera Euskal Herrian euskeraz. Begira, hasierako agirixa topo jonat Euskal Wikipedian, interneten, eta, orduan itxezien moduan gauzak, ez da, eskuz ez, baina makinaz eginda, eta orduan ordenadorik etxean artean, eta tatxoiz beteta, eta baina oso agiri interesantia don, eta asiria bakarrik irakurriko jonat, Eta ikusiko don, gauzak ez diela inbeste aldatu. Euskal Herrian euskeraz elkartea agiria. Euskal Herriak, euskararen herria bere etimologian, hizkuntza nazionalari dagokionez azkenaldian daraman esperientzia penagarria da. Honek, euskara heriotzera doakigu. Honela, euskara heriotzera doakigu. Euskaldunak orain 2 urte demokrazian eta indar abertzalengan ipinitako itxaropena disglosiaren egia gordinean amaitu da. Oindala 2 urte,
demokrazia esaten dago, torri zala. Orain, abertzaleak ez direnak ez ezik, alderdi abertzaleek ere, neurri handi batean, euskara sokoratu eta marginatu egiten dute. Gure alderdi etxekoetan edo eta abertzaleetan euskarak ez du aurkitzen benetako defentsarik. PNV-koak, ESEIK, Euskadiko Ezkerrak, HBek eta barrek ez daukate euskararen suspertzerako benetako asmo, programa eta praxirik. Gure udaletxetan abertzaleak nagusi direlarik ez da nabari gehien batean benetako bilinguismo edo elebitasun baterako urratzik. Sasi efikaziak eraginda, aipatutako alderdiek erdara darabilten nagusien beren harreman agiri eta batzarretan. Ikastolak alfabetatze mugimendua eta kultur taldeak dira ia soilik disglosia gaintzeko borrokan ari direnak. Bueno, eta gero jarraitzen dau, baina ez dugu osorik nahi dabenak interneten topoloike, Euskal Wikipedian, Euskal Herrian euskaraz zera ipinita. Ikusten dugunez, orduan eta oin, kezkak berdintzua dira. Berriketa asko egiten da, baina euskarak erabilera publiko txikixa jaukanan orduan da gaur bai. Orduan, isadan erdera zeitzen zonan. Laster sortu zonan Euskal Telebista, 1982an, eta baitxarekin batera ETB2. Daku ikusten ginunan, ze pasabia zan. ETBek jango zebala euskarazko kataia, eta gero pasau da moduan, ezta? Burruka latza izan ginuan, sasoi hartan, ETB2 hori etzedin sortu edo behintzat bigarren mailakoa izan zedin, baina ez ginuna lortu. Akordeokoa izela orduan iurretan jaukanan ETBek bere egoitza, manifestazio baten ginuan ETB aurrian, Alhambra da hundi bate tarteko zala, oiuko zala ebili ginean, amatino zela etorri jakon, piskate gorekin berba egin nahirik eta bar. En fin, gauza asko enzonan sasoi hartan. Sasoi inguru hartan baita sagrario aleman atxilotu jonen, ekordeko aiz, gero euskaltzaina izango zana, orduan irakaslea zan, euskara irakaslea, eta, bueno, egun batzuk egin jitsunan atxilotuta, uste jonat pintada bat egitearren ero izan zala, eta, bueno, bergaran indala gutxi arte pintadak, baja estan, sagrario askatu ipintze zaben pintadak, bazitsunan, indala gutxi arte. Gero poliki-poliki, taldea pixkate indarra galtzen joan zonan, da ia desagertzeraino, baina emote joan berriro berpisten dabilela, Euskal Herrian euskeraz, da berre gixadan, da berre indarra hartzen da ben. Nik uste Euskal Herrian euskeraz lema politxa zonan, baina nik uste gaur egunean Euskaldunekin euskeraz beharko litzakela lema nagusia. Euskaldunekin euskeraz. Zer pasatzen dalako, dano jakin hau ze pasatzen den, ez da? Euskaldun laguntalde bate juntatzen da, 5 lagun, 6, 8, 10, berdin ja, eta konbestazio ordixak erderaz, ez? Edo gehiago. Baita ika dakixenen artean nik hori zar ikuste jonat, igual, Kuadrilla osoa ikadunak eta iztunonak, eta konbestazio ordixak edo gehiago erderaz. Erdera oso erreze joten don. Eta, bueno, hori don, erabilera don gaur egunean erronka nagusia. Ezagutzan asko aurreratu da, eta, bueno, orduko egoeria da gaurkoa oso diferentia ditut, baina
funtsezko gauzetan etxakina eta inbeste aurreratu dugun. Eta gaixa, euskara aldixa danez, zeo zer esan biako jona horren gainean bezta, eta, bueno, esango jona, biharrezkoa dela, zoritxarrez, biharrezkoa dela. Eta danan biharra daukala euskariak, eta orduan, bolara hontan, bai telebistan, da bai politikoak, eta bai bestiak, eta horren alde agertzen baldin badara, eta euskararen alde, eta, ondo jaun, ez da? Baina, euskara aldexa ez da izan 10 eguneko gauzea, urte guztikoa izan daila, ez don? Eta gero, egisa don, hipokresia eta zurik erixa asko ikusten dela betxa, ez? Nik ikusten ditutenean ETV-biko kasetarixak hor txapiakin eta egoitzaren aurrean euskaraldian alde agertzen den eta ondo dengo don ez don. Baina gero ETV-biko programa dirutzuenak eta zerak Baskos por el Mundo, El Conquist eta erdera utzez da gainera euskara debekatuta. Baskos por el Mundo esatea baterako bitarteko eta kasetari eta kamara eta ez dakit Australiako puntaraino zertzen dira eta horrek daukan kostuakein eta gero darri hor erderaz enbiajonen, ez da igual erdixako gexok euskaraz jakin ez, da zergatik ez dira subtituluak ipintzen erderaz eta euskaraz egin euskaldunei, en fin, hobe gexo ez jarraitzea. Eta gainera, jakinat oso itxurri honetik, Euskal Telebistako langileen artean lantaldeak eta erderaz funtzionatzen da bela, isadanak. Eta euskaraz funtzionatzen da apurrak eta euskaltzaleak direnak eta identifikauta darenak, bestiek esaten dutzela, inoiz, berba hori entzu jonanik, talibanak, ez? Euskaraz egiteatik talibanak nun eta Euskal Telebistan. Eta hau ez nik asmautako gauza bat, bertako langilei behin baino geixotan entzundakoa. Bueno, eta titulua zela zen Parkimetroko mezu anonimoa oin ikusiko jonau zer dan, eta horrekin amaituko jonau. Begira, Bergaran oindala hilabete batero, aparkatzean joiala Santamainako aparkalekoan, han parkimetrua dagoen lekuan poste baten itxatxita jane parkimetroi eta topono jonan, eta argazki isa eta najutzanan. Eta ikusten duen dagoela oso gaztauta dagoela eta zera, eta ez dala oso ondo irakurtzen, eta baina mezuak egin harrituta geratu nintzuenan, etxaginat zeinekin jakoa dan, eta, irakurri ingo jona beste barik, ez? Hor hartzen ditun, Espainiako eta Frantziako banderarekin, eta hor eskuman transkribidu jonat berbaz berba bertan ipintzen da bena. Estatu Espainiarra eta Frantziarra ikaragarri posten ditu euskaldunok euskara akabatzen ikusteak. Hoiti bera, 1000 esker zure ekarpenagatik. Bihotza euskal abertzalea izan arren burua zeharo Espainiartuta daukazu. Bi estatuei lan zikina egiten ari zatzaizkie, konturatu gabe eta gainera erderaz hitz egitea zuk modu askean aukeratzen eta erabakitzen duzula sinitz zenezan lortu zuten, beraz manipulatuta zauzkate. Ez natu. Bueno, hori da, ez dakit, mezu anonimoan ez dago sinatuta, baina zerpentsatu eman beharko loskukena. Besterik ez, eta beste bat artean.